Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu puntu baten eta zuzen baten arteko distantzia. Baldin badaukagu adibidez P puntua 3, 1, -2 parametrokoa eta era orokorrean edo kartesiarrean adierazitako zuzen bat, isa ken bi i ken z gehi bost berdin 0 eta bi isa gehi 3i gehi z gehi bat berdin 0, eta kalkulatu nahi dugu puntu horren eta zuzen horren arteko distantzia, lehenengo egingo duguna izango da Gauss metodaren bitartez, orokorretik parametrikora pasa erre zuzena. Beraz, koefizientea jarriko ditugu 1, -2, -1 eta 5, goiko lerroan, matrizean, eta beko lerroan jarriko dugu 2, 3, 1 eta 1. Kasu horretan, jartzen du -5 eta -1. Hau da, 5 eta 1 pasa behar degulako bestaldera, bai? Berdintzaren bestaldera. Beraz, hemen ikusten dugu 2 eta 1 MKT da 2, beraz, goiko lerroa egingo dugu bider 2, eta kenduko diogu beko lerroa 0 emateko hemen behian, lehenengo osagaian bataren behian. Orduan, goiko lerroa berdin-berdina kopiatzen da, eta bekoan egiten dugu eraiketa hau. 2 bider bat da 2, ken 2 da 0. Bigarren osagaiarekin gauza bera, hau da, 2 bider lehenengo lerroa, 2 bider -2, -4, eta -3 da -7. Hirugarren osagaiarekin gauza bera, 2 bider -1 da -2, ken bat da -3. Eta azkeneko osagaiarekin, -5 bider 2 da -10, ken bat da gehi bat, beraz, -9. Hemendikan, ja, -7i ken 3z da -9. Beraz, askatuko dugu hemendikan y-koa, -7i da -9 eta -3z bestaldera plus 3z, eta orain -7 bestaldera zatitzen, i da berdin -9 gehi 3z zati -7. Beraz, orain, aldagai bati deitzen diogu lambda, adibidez z-ari, z da lambda, orduan, y-koa da -9 gehi 3 lambda zati -7. Eta goiko lerrotik, hau da, isa ken 2i ken z berdin -5, ordezkatzen badugu iren ordez -9 gehi 3 lambda zati -7, eta z-aren ordez ordezkatzen badugu hemen lambda, orduan isa geratzen zaigu -5 gehi 2 biderkatzen dio goikoari, 6 lambda ken hemen 8 zati -7 gehi 7, gehi lambda barkatu. Beraz daukagu -35 zati 7, gehi hemen 8 ken 6 lambda zati 7, bai? Eta gehi 7 lambda zati 7. Beraz, isa izango da azken batean lambda ken 7 zati 7. Beraz, ja daukagu zuzenaren soluzioen mota nola izango den. Beraz, mota izango da, isa esan dugu, lambda ken 7 zati 7, bigarren osagaia -9 gehi 3 lambda zati -7, eta azkenekoa da lambda. Beraz, hemendik ja, soluzioa nola dira mota hauetakoak, lambdari emango dizkiegu bi balio, bi puntu lortzeko. Adibidez, lambdari ematen badiogu 3, orduan ordezkatzen dugu 3 ken 7 da -14 zati 7 -2. 3 bider 3 da 9 ken 9 0 zati -7 0, eta azkenik dagoagu lambda 3. Eta beste puntu bat, lambdari ematen badigu 10, orduan 10 ken 7 da -7 zati 7 -1. 3 bider 10 dela 30, ken 9 21 ken zati 7 da -3. Eta bukatzeko lambda 10 esan dugu. Beraz, hemen aterako dugu R zuzenaren vektore zuzentzailea. R zuzenaren vektore zuzentzailea. Eta vektore zuzentzailea deitu diogu AB vektorea, izango da B ken A, hau da, -1 ken 2 da, -1 gehi 2 da 1. Bigarren osagaia, -3 ken 0 da -3, eta azkeneko osagaia, 10 ken 3 da 7. Beraz,
ja daukagu bi vektore. Vektore bat daukagu. Alde bat daukagu AB vektorea, bat minus hiru zazpi, eta orain behar dugu beste vektorea. Nola lortuko dugu beste vektorea? Ba, P puntua eta zuzenaren puntu bat osatzen duten vektorea ateraz. Deitu diogu PA, ba ingo dugu A ken P. A ken P ikusten dezute, minus bi, ken hiru da lehenengo osagaia, minus bost. 0 ken bat, hemen da minus bat, eta hiru ken bi da bost. Beraz, ja dauzkagu bi vektoreak, eta bi vektore hauekin egingo dugu biderketa vektoriala. Biderketa vektoriala, gogoratu, goian jartzen genuen IJK, eta gero bi vektoreen osagaiak. Lehenengoan jarriko du adibidez AB vektorea hemen, R vektore zuzentzaia, zuzenaren vektore zuzentzaia, bat minus hiru zazpi, eta behian jarri dugu beste vektorea. Bi puntuen artean egin dugun vektorea. P puntua eta zuzenaren A puntuarekin egin dugun vektorea. Minus bost, minus bat bost. Sarrusen erregelaren bitartez, agertzen da azken batean, minus hortzi I ken berrogei J ken amasei K. Eta vektore honen, edo emaitz honen moduloa, izango da, minus hortzi berbi, gehi minus berrogei berbi, gehi minus amasei berbi, hau da hirurogeita lau, gehi mila seireun, gehi berreun da berrogeita amasei. Horren erroa. Ematen du erro mila bederatziehun da hogei. Beraz, distantzia kalkulatzeko, orain kalkulatu dugun matrize horren determinantearen moduloa jarriko dugu goian. Erro mila bederatziehun da hogei. Zati zer? Ba, kasu honetan zati zuzenaren vektore zuzentzailearen moduloa. Eta hemen daukagu. Bat berbi, gehi minus hiru berbi, gehi zazpi berbi, eta guzti horren erroa. Ematen du erro bat gehi bederatzi, gehi berrogeita bederatzi, berdin erro berrogeita emeretzi. Beraz, behian jarriko dugu erro berrogeita emeretzi. Beraz, distantzia P puntua eta R zuzenaren artean izango da erro mila bederatziehun da hogei dela berrogeita hiru koma laurogeita bi, zati erro berrogeita emeretzi dela zazpi koma hirurogeita zortzi. Beraz, bi hauek zatituz, berrogeita hiru koma laurogeita bi zati zazpi koma hirurogeita zortzi, ematen du bost koma hirurogeita hamaika unitate. Hori izango da P puntua eta R zuzenaren arteko distantzia. Bale? Ba, hau da, puntu bat eta zuzen baten arteko distantzia nola kalkulatzen denari buruz, jakin behar dezutena.